Andraskoak lezama ginen. Emakume euskalduna etxearen ardatz eta familiaren zutabe izan da. Luzaroan gizarte mailan eragin txikiagoa izan badaube, bera izan da gehienetan bizimodu tradizionalaren eta herri jakintzaren transmisore eta belaunaldien arteko zubi. Horrez ganera, beste zeregin eta betebehar ugari be izan ditu bai baserrian eta bai etxetik kanpo. Ama, emazte, nekazari, bogadagin, bendejera, esnesaltzaile. Lezamako andrak makinatxu bat joan etorri egindabe trenean, bilbotarren erropak etxera ekarri eta garbitzen, hortuariak eta gainerako janari edariak herribera eta zabalguneko merkatuan saltzen, esnea etxerik etxe banatzen. Ez dugu ahaztu behar Txorierriko herriak izan direla luzaroan uriko baratze eta garautegi. Ondo gogoan daukiez orduko denporak eta joan etorriak. Eta hemen lezaman, Andrasko dedikada Bilboko jentearen erropak garbitzuten. Bai, eura mama bai. Eta zelan ekarten ebezan erropak eta? Eurek ekarte bezan edo zelan? Trenean, da gero trenetik gurdien edo. Buruen be bai, modesta motrotakoa buruen ekartean. Nire amak eta be bai, eta hori. Zeure amak be bai? Eusuko be bai, bai. Eurek ekarte eren trenean erropea edo zelan? No me kata nioate zin erropa loien bile, da gero eurek hastian entre eta horien, bai. Gurean amabe, zorrokadak eroatzaituz garbitute. Eta non garbitzute ere esan erropak eta ba? Errekatan, errekia orduen otu esan da. Gero hostia, me bai hori. Erropak hemen erreka gonzien, prepara gonzien, preparatu gonzien, harri harri losakaz, haurtxego, sustin behon zan. Ba, hor behon zan. Hemen elorreatan edo hor bai. Hor bai. Eta ze jagoitea ze edo erabiltzen zan? Ze jagoia bere nik entzun? Jaboia, txinboa beti. Txingoa, ez da? Txinboa. Eta ziketu eta eskegi eta non itzen zendu esan? Non itzen ebazan? Ez ondoan eukituen, eminde palugaz alambrak. Bai. Urraitele ez dako zonak, ez? Bai, klaro. Atzera loitu ditezin da. Bai. Eta han eskeitek ero atzera eroan. Eta zer izeten zan? Erropa zuria izeten zan? Iserak eta holango... Bai, nik uste dut bai. Holangoak batez bere? Bai, iserak eta horrek, bai. Nik ez flora jokoa behi bilze. Buruen eroateun sakutzarra erropakaz. Dezateuen, pesetia edo iserako edo. Iseri isenezkoan pesetia, pañolu isenezkoan iguale sentibue. Hemen Bilboko errope asko itezan. Behigaz, ez da zinua. Bai, Gurdigaz. Goirikoak etorre peite din. Eta malazakoak etornet. Bai, horrepe bai. Labanderak geupu bai, kamian beroaten kontzen labanderak. Labandera bai. Astian baten? Astian baten joan, baten eroaten da bestoten ekartzen. Aztelnean eroaten bentsute ekartzen, da barikunen eroaten atza joatezi. Bilboti ostabe trenako eta haren eta joatezi. Joatezien, ude partean da, Bilbon bizizinak, haren eta eroan behar gero. Sakun usu duten sartu dute joatezien, boadak. Zenbet urtegaz hasi zinen zu bendejea saltzen Bilbora? Laguntan, amarikite, amasei urtera edo, amalabure, orduen ingo moduko kamin hori bezan onda bendejeaz be, gurdien beste bendeja bainek eta piperrak eta holango bai. Baina gero Madrik sartu izti zen, estropiu izti zen geuk. Eta zer, lepoan eroaten zendu esan? Bai, lepoan 40 kilo gutu zen, da Madrik ametik iztazinura, kurtzera. Urte bizten duen, bosterditan goizetan angoien, zei eta oiko trenak oiteko, kurtzen. Oie zea joan handi,
Gero etorri, Bilbon diru goite zen duen zurez, jeno txue, Bilbotik etzantzak hartzen duen, peskeue edo, azukeri edo, biharri zintzen duen. Errekadutzuren bat, ez da? Etzantzak kargete. Trenean jo Trenean da kantin artean, solteratan zera, esnia erotezorin kantinetan, antxe bendegiagaz. Ze orduan jente asko, andra asko joango zinen orduan, edo neskatila asko joango zinen Bilbora bendejeagaz, ez da? Danak. Danak. Amateko herri honen, danak egiten soloa, dana hartua eta indabea eta bendejea eta danean. Baina oinen dana sasiz betetu di. Trenean joan eskoan, lesamati edo samoditik hasi, da Bilbora kartan, Kartetan, letxerak eta esan, enguzan txe ordu erdien, kartetan. Eta zuok asureko zer eroaten zen duen saltzeko? Ba, danerik. Dauena danerik, zagarrape bai, ze frutia borduen askotezan. Bai, bendejeak benozenoz, generalmente ez eta gero frutea du. Eta ze fruta klase eukitzen zen duen, ba? Frutea, zagarrak eta madariek klase guztitakoa. Boskantoia, txarba, gazak gotezien, guretzean ongo zen igual laro ingeru zagar. Desbardinak klaseak. Piperrape bai, txoixidue, lodie, da tomatia, bainek orduen sakuik, pulpu sakuik esateako zen horre saku nusiik, da baineke barrenakoak etorte zinean, guke arek etortea gurez, zareke parti egertestu zen, da merketu iterin. Claro, zenbat eta gehiago egon. Merkatu, da angoien goiko plantan joite sakuka da bera bultaka botate ziren orduen bainek zen, irulo pestaitik. Topeta gendu zen jauzitxu dana, lorape bai, unkezia plazia pagetako, lorape etzerrian beti larrosak eta imini manejo txuek, eta lorape eta zelan saldu. Zemet irutxu jarten gendu. Eta bendeje saltzen kasureko zen betero joaten zinen, egunero ez? Astean biten iruten segun, zen noz sasoian, neguen gitzitxu hau. Genero gitxia begoten dalakon. Uden hau. Eta zuk ezetu dozuan estazio kanpoan fielatoa? Fielatoa, bai, eskidetan. Prasen biztizen duen, zer eroten bezen duen, paio biztizen duen, emeste zen. Bai. Orduen, impuestua dago, pago bizitetan, zanek iskilagatan, adun erbo kontazien, da kolanan, zean, notazien, zeladoriak eta pagabe miarra izitetan, eurek esaten duen. Da gero bako txaberako ju, edo kargeru Bilbonko ju plazara inoroateko eta holantxe. Kargerueri ordaindu behar izeten jakon, kargea eroatearren. Bai. Batzukan biharrean kargeru, biharrean joan orduko pesetatxua ataten koite duk, etortezien. Eta gero, zuok nora eroten zen duen generoa, herriberara edo ensantzera edo nora? Guk herriberara. Eta puestu aukitzen zen duen, puestu fijoa edo zelan? Asko biren puestu bai guk esken nunoki. Eta zelan itzen zen duen, bordune? Karrain de koiu leku eta zeinik harina hoein leku ikuteko. Eta ez tekonak pustue, jainko eta kemodu nebilte egintzenen pustuko eta karraka. Eta zer itzen zen duen, lurren iminten zen duen generoa? Bai, palan edo trapu edo ganean, bai, leku koiteko lan, eskuin eroate zen trapu soltata zen duen, zubertzen dama entzek leku. Zuen denporan zer egoten zen, herriberako kanpo kaldean edo barruen izeten zen puestua? Barruen beukidu eta kanpoan bai. Bietan, ez da? Eta generoa ondo saltzen zen? Teini ondo, da dentxato. Segun zelango plazia dago. Eta kasureko gero tratu ezelan izeten zen erosteko orduan, jenteak erregatea huitze utzuen edo... Hombre, erregatiu. Terrible, eta gero akauen etxe etorteko kentu ingure, da mini papel bat eta iguale purtzintxuek, ofertak eta orduntxe akeuetako eta da morskoak zertxoa iztizien, enbra txarra iztizien, enbra erregatiu. Erregeterako tezien, gero Bilbon saltzeako barrien eurek guri hartu eta gero eurek saldu. Pixa eta zelan itzen zen duen generoa? Han saltzea endunean, joaten ginen pisue egon zen plazan goien, eta ara joaten ginen, da niledia
Kolia haute zanek. Generoa pizetako. Pizetako. Puesto fijo egite horinak, egite euren pratertxu eta euren... Balantzatzu ez, da? Balantzatzu egite euren kiloko saltzeako. Bai. Da guk egiten duen, esken honoki puesturik eta apor maior. Bai, saldu zindana, gero kiloka, kilo... Bai. Eta nortzuk eroste dutzuen zu hori? Dendatako jenteak edo zer ziren, dendatakoak? Danerikoak, dendako jentea poai, eta plazan bertan puestuk eukizitu zuen ape bai. Da, joaten zen, bosterden urtetan genuenean, kuadritxu bat zen, da bosterden, ze, bendek eroatezkun, albokoak, gaiartzenekoak, hasi zen kamiaz, ebizen kamiaz, bendekak eroaten, bendekia bakar eroaten. Hemen aldean eroaten duen bendekia portean gero. Bai, gero zegoen kamioiagaz? Bai, portean aldeanak... Riberara eta ensantxerago bai. Zeire, baina hain hau, zeirek, biharrak usti eginde, zeirek eta hogeien trenak urteuen zean, kurtzen. Karradarak ibiltean duzen. Euri izinarren bendekia kargetako be, ezin lotu iztezan. Inon bez? Euri alean badabe kargoin biharze, anotezin begire, enbrak trenai dute, da gero, belua egiten badakamia, bendekeruek kompradoreak eskape uitetzien. Da derrigo kargeu gondatu, te beha horri bilbiar, zesto astune bekargeute hor aldan mure. Zesto kargeu batzuk honege, banaztan eusi ibarrez, azpi igual kalabarzea sartu. Hor itxibidean da kargetako itxi hor. Igual, eunde berroi kiloko zestoak eto gotezin, da bota inbiar kamira gara. Esniakaz jota egintzezak. Esniakaz bere, ez da? Esniape bai, repartitak. Eta non erreparti duten zendu esan Bilbon? Zazpi kalietan. Eta esnea eta zelan eroaten zenduen? Zerian, osaratan, puruian sartu tetrenian, ero kantineko hartute, gero, bakatuarek ezkilearak. Ama defuntia buruen, zesto handia zeizu, sorki minite buruen. Eta kantinek erote hau zen buruen? Bai, kantinek. Saldo gure ama defuntia letxeri izan. Bai. Etzeko behiek hiru edo, bi edo hiruk egiten duzen, bai gero usokoak eta karri eta ama joat esan. Bostatako trenera gauzen. Bilbora eroaten eman esnea? Txapaganera tondino katxarroa besatozten. Bezperan ibilikoa, berak arbitu bihar botateko barrien esnea. Amabitako trenian etortezin da gutxeko bostaterri ditan joan. Asensora egon dabe, ez edin guztetan, ez edin guztiten, horrek asensora dagoene senyorak, kaio lorde letxera. Eta ez hotzen izten, asensorea erabilten? Ze, porteru ukite dien, eta ez hotzen iziten porteruek asensorian igoten. Eta asko joango ziren, ez da? Lezamatik Bilbora esnea saltzen? Asko. Letxerak jo. Asko. Ez erik egin eta. Bertan, lezaman bakarrik. Bueno, gerra hostian, ja, badinote, azigintzen esniak azda repartitan, badinote, amabi urterako Bilbora, domakatan da, orduan, domaki izena diario edo Bilbora, Azigintzen amaz, da ibilitzen urte beten giruen, da gero kamia hartu gundu. Kamia hartu gundu el año 47-an. El año 60-an zentrala iminunde, gero gara eroaten ibilitzen eneak. Ba, urteatan oztabe, ero gara. Zentrala zen gehiena baina. Behiena eta ona. Onari. Behiena eta ona. Behiena kamia etorteak onbarriotik, eta kurtze berora atara. Hori da. Bai, salduten, kamia etortezan da, nek karratilen kantinek, eurek emotozkoen zera, kantine, da gero beste batzuk emotozko zen, etzen urru egunerako kantinek. Eta posik, kamia dekuleta, ni posik goten izan ez, ama gau trena eta soaz, txapaganera iziten esnia. Orduan, behanita, eta antza eta algorta antza joate zenari, igual 5 litroa esne eta galduztina peserie, nora guzia joan inoz, bai, 5 litro haute Bilboti ostaba, eta joan, pentsi, agalduztearen klinti ezilila galdute.